Bai, bai, hemendik pare bat ordutara, lauak eta laurdenetan izango baita marea gora, eta kontuan hartu behar da gainera marea biziak ditugula egunotan Euskal Herrian, urteko marea bizienak hain zuzen. Eguerdiko amabietan sartu gara alerta laranjan olatu handiengatik, 5 metroko olatuak jada neurtu dira, eta arratsaldean 7 metrokoak neurtzea ere espero da. Egoera kontuan hartuta, eta aurreko denboraleetan gertatutakoa berriro ez gertatzeko, hemen Donostian udalak eta bizilagunek jada hartu dituzte beharrezko neurriak. Aurreko denboraleak utzitako kalteak guztiz konpondu gabe daudela, gaurko iragarritako olatuei aurre egiteko prestatzen dabiltza Donostian. Udalak hainbat neurri jarri ditu martxan. Edukiontziak kendu dituzte arriskulekoetatik, Aldezarreko Zuloaga parkineko jabeek autoak ateratzeko harra jaso dute, eta Haizearen Orrazia eta Leizaola eta Salamanka pasealekuak itxi egin dituzte. Salamanka pasialekua trafikoari itxita dago eguerdiko 12etatik, inguruan aparkatuta zeuden kotxe guztiak eraman egin dituzte. Kursaleko zubia momentuz irekita mantenduko du udalak. Irekita mantenduko da, baina preste egongo da lekuan bertan material guztia, ba, edo zein momentutan itxi erabakiko baliz, ba, momentuan bertan azkar batean isteko. Gertatzen den guztia gertutik jarraitzeko, udalak kontrol postu bat ipini du Salamanka pasialekuan. Itxasotik gertu dauden portaletan eta komertzioetan ere hartu dituzte neurriak. Habla jarri eta eske ezin dugu gehioen. Jarri behar dugu parapeto bat horra aurrean, da, bueno, horrekin ja uste dut nahiko izango dela. Vamos a poner todos los medios que podamos, pero si entran no habrá nada que hacer. Inauterien desfilea ere zalantzan jarri du denboraleak bihar eguerdian, udaleko buruek eta konpartsek bilera egingo dute udaletxean, eta egoeraren arabera erabakiko dute desfilea egin ala ez. Baina gaur bakarrik ez, alerta laranja bihar arratsaldeko 7 arte mantenduko da, izan ere biharko ere olatu handiak espero dira kostaldean 5 metrokoak hain zuzen. Milasker itxaso, hori guztiak Gipuzkoan, Bizkaian panorama ez da oso desberdin izango. Igor Sigero, zehaztu iguzu. Ba, ikusten duzu hemen ere zelako eguraldia dokagun, itxasoa benetan, aserre benetan, zaka. Hemen, badazpada, Bizkaiko kostaldean arrantzaleek, ba, beren ontziak Bilboko itxasadarrera sartzea erabaki dute, ba, Ekaizetik babesteko. Getxon, harri luzeko molla iste erabaki dute momentuz, eta agian Eregako ondartzaren aldamenean dagoen pasealekura ere oinezkoentzako eta autoentzako paso hori ere itxe egingo dute, ba, itxasoa edo olatuak pasealekura heltzea lortzen badute. Beraz, udaltzaiek zaintza berez egiten ari dira Eregako ondartza honetan. Bermeora ere deitu dugu, han badakizu azkeneko denboraleak 3 zulotzar zabaldu zituela dikean, ba, han bada ezpada Bermeoko udalak ez die autoei portura sartzen uzten, eta Haizea ikusten duzu edo besan da, Haizea entzuten duzu, 145 km/h Haize ufadak neurtu dituztela Matxitsakon, Bilbon erdigunean ere Haizea indartsu, 105 km/h Haize ufadak, eta eguraldi petral honekin Eusko Jaurlaritzatik egiten duten gomendioa da, ba, argazkiak eta bideoak hobe ustea, ba, eguraldi ona eguzki iristen denerako, zeren benetan arriskutsu dago.